Donostiak, euskararen hiria den honek, gerri-gerritik heldu dio erronka honi. Ilusioz eta indarrez bultzatuko dugu Euskaraldia 11 egun euskeraz. Donostiako hiztunak piztu nahi ditugu, martxan jarri nahi ditugu, beren ohiko harremanetan eta ulertzen duten pertsona guztiekin euskaraz hitz egin dezaten. Mikel Irazusta, Jokin Aperribai, Barbara Goenaga, Garazi Urrusolo, Sheila Pilstrom, Joseba Abezia, Kontxu Uzkudun, Josean Fernandez, Miren Arrieta, Iñaki Salvador, eta Mariano Ferrer.